Arratsaldeon, Felipe Ezkerron ikastaroan agintzen den bigarren tarean, agertzen da aurkezpena egin behar dugu, lanrobearen aurkezpena egin behar dugu. Vale? Izango naizen ez ni ikastaroaren tutorea, baina izango naiz lehenengoa aurkezpena egite. Vale? Jesus Mari naiz, Lekeitiko Institutuko matematika irakaslea eta berton ere IKT dinamizatzaile. 12-13 kursuan hasi nintzen, bideokin hasi nintzen pizkatarinago, baina ja pizkat Felipe Ezkerron inguruko zeo zer irakurriten neukan, eta ja pentsatuz hortiz jungo zala, edo jun behar zala, nik nahi nuena klasian, uste hirugarren ebaluazioa izan zala, erabakin eban, azkenengo gaietan, erabiltzea bideoak, pentsatu alde batetik, denbora irabaziko genula, gauza gehiago monalizateko, ze bakarrik ditugu 3 ordu klase laugarren debiatzen. Eta, horretan sartu nintzen. Eta ikusita emaitza eta zelan juntzan, komentziuta urrengo kursorako, hasieratik kurso osoa engoan ebala olanik erabakin eban. Arazo bakarra zan, garai hartan, ni pentsat eneban topaten bideoak euskeraz. Horren, egin behar izan dituen pilo bat bide. Eta dauz kanal batean, kanal publikoa da, eta hor handikona, bai hasi da jendi gehiago bideoak egiten, honen moduk ikastaroak, nik adibidez, horren dela 2 urte, egin eban ikastaro ikasle moduan, eta niaz batera egon ziren batzuk, bebai hasi dira bideoak egiten, kanalak, YouTube kanaletan dauke bideo horiek, publikoa dira, eta topatu aldira bideoak, mintzat, azteko Filipeaten klasiak. Hau da, nire 3. urtea, ja, 4. deretzen horrekin, eta egon dira desajuste batzuk. Ikasle batzuk kontran daudenak, gainera neko gogor jaten direnak batzutan, baina, prinsipioz, esperientzia oso positibo izan da. Ze espero nik ikastaroetatik? Alde batetik, erakustea. Danon artean, aztertzea Felipe Ezkerron inguruko mugimendu hau, nola doan, edo zelan jun aldan, konturatzea ez dela bakarrik bideoak egitea, baizik eta gero klasean egiten dana zelan egin, eta hor bai sartzen dira beste metodologia batzuk, posibleak, grupo kolaboratiboak edo kooperatiboak, en fin, proiektuen bidezko lanak, modu desberdinak. Eta danetan uste dut oso lagungarria dela Felipe Ezkerron metodoa. Eta honetan animatzea, eta benetan ez dela ezer kostatzen. Adibidez, bideo hau batzuk pasako usue txarto, bideoak egiteko. Esan, hau dela, uste du, 7. bertsioa. Bat edo bestea, beti itzen duzu hanka sartu, eta ez da zer pasatzen. Edo zerea saldera egin. Mobil bateaz, ni nahi tableta batekin, mobil, tableta bat, webkamera bat, edo alzi kamera batekin, edo. Animatu, eta ea jende gehiago ematzen den praktika jartzen klasean.